Ez naizena, ote naiz ni azkenean. Muga bat, frantses estatuan. Atera duzue abestirik frantsesa sartuz, bueno, askotan egiten da, bi hizkuntza nahasi edo. Hau ez da gure helburua ez, guk proiektua hasieratik euskaraz pentsatu ginuen, eta hola Horrela. Iristekotan iritsiko zarete euskaraz. Bai, hori da. Musika munduan oraindik ere existitzen da muga hori, iparraldearen eta hegoaldearen artekoa. Bai, benetan senditzen dugu bai, guk hala ere mugau ez bali badugu ikusten, hala ere senditzen da. Egoalegia bidea errazago egiten zaiela hegoaldeko taldei iparralderako buelta baino, ezta? Bai, hori da. Azkenean, iparraldean ez dira talde asko. Orduan, zagit komiteak edo antolatzaileak ikuste dute hegoaldean zer pasatzen den, eta hegoaldean baute talde asko. Orduan, ez dute hainbeste ikusten iparraldean ze mugimendu. Bigarreman hori aldebikoagoa den, ezta? Bada ere ames bat, gure artean zinez bida bat egin, bai frantzi alde guzian, frantses musikan bada kriston eszena joka elektroa eta areto bikainak badira, eta gure ametsa litaike ez dakit egitea 20 bat kontzertu aretoetan. Nahiko ginuke bai, hegoaldean sartu pixka bat gehiago, eta ezakit herriko txosnetan eta Gasteizko txosnak, ezakigu. Ez naizena, ote naiz ni azkenean, edo bilakatzen horrela, pentsatzen dudanean. Noraizi nire hitzala, niri sobaki bezala, ire itxura kriminala gordetzen dukini azala. Ene gezurrak ire egiak, ezin lasai ez begiak, nora duazeni helburuta metxe galariak. Ez naizena, ote naiz ni azkenean.